Jeremias profetaren liburutik, hau dio jaunak, ara, badatoz egunak dio jaunak, eta elkargo berriak du, Israel etxearekin eta Juda etxearekin. Ez da izango haien arrasoekin egin duena bezalakoa, Egiptotik ateratzeko eskutik hartu dituenean. Hautsi egin baitzuten haiek nire elkargoa. Ni haien jakoikoa izanik ere dio jaunak. Hau izango da, egun haien ondoren Israel etxearekin egingo dudan elkargoa dio jaunak. Nire legea bere barruan izaniko dut, eta bere bihotzean idatziko. Eta ni izango naiz haien jangoiko, eta haiek nire herri izango dira. Inork ez du ez lagun urkoari, ez anaiari erakutsi beharrik izango, esanez ezagutu jaunak. Guztiek txiki eta handi ezagutuko naute dio jaunak. Gaiztakeria barkatuko diet, eta haien pekaturik ez dut gehiago gogoratuko. Jaunak esanak. Jaunak zuekin. Jesu Kristoen ebangelioa santuaren liburutik. Handiatan jaia ospatzera igoz zirenen artean, baziren greziak batzuk ere. Hauek Galileako Betsaida Feliperekan aurbetu ziren eta eskabidea egin zioten. Jaunak, Jesus ikusi nahi genuke. Felipe Andresi esatera joan
bakea ugari ematen du. Bere bizia maite duenak galdu egingo du, eta bere bizia gorrotu duenak mundu hontan betiko bizitzarako gordeko du. Bere zerbitzari izan duenak jarrai bezain, eta nire izentokian han izango da bere zerbitzaria ere. Nire zerbitzari egiten dena goratu egingo du nireetan. Orain larri dago nire barrena, eta zer esan. Aita, atera nazazu ordu hontatik, baina zuzen hontarako etorriak ez ni ordu hontarako. Aita goretsi ezazu zure izena. Orduan mintzo bat entzun zen zenutik. Goretsi dut eta goretsiko berriz ere. Atzegoen jende taldeak hotza entzun zuenean, trumoi hotza zela. Trumoi hotza horrezela zioen. Beste batzuen berriz zioten, aingeruren bat mintzatu zaio. Jesusek ordea esan zien, nigatik ez, baina zuengatik izan da mintzo hau. Orain da munduaren auzia, orain mundu hortako nagusia kanpora aizatuko dute, eta nik lurretik gora jasoko dutenean, nigana bilduko ditut guztiak. Nolako heriotzaz hil behar zuen, adierazten zuen horrela. Jaunak esana. Garizumako bosgarren igandea ari gera ospatzen. Eta gaurko egun honetan, esan genezake, Garizumaren azken txampari ekiten diogu. Datorren igandean, erramun igandea ospatuko dugu eta aste santuari hasiera emango diogu. Eta gaurko igande honetan, entzun dugun ebangelioan, Jesusek gogoratzen dugu gure, esan genezake, itxaropen guztiak, gure helburu guztiak, gure ilusio guztiak, denak ez ditugula jarri behar bakar-bakarra guregan, ez da mundu honetan. Gure burua bakarra bilatzen badeu, hau da, halako egoismoan bezala, bakarra guri erreparatzen badiegu, bakoitzak bere buruari bakarra, eta bakar-bakarra mundu honetako helburua bilatzen baditugu, horrek ez digula benetan mesederik egingo. Jesusek gonbidatzen gaitu, gure burua entregatzea, gure bizia beste mesederako, edo jangoikoaren borondatea bilatuz, edo entregatzea gonbidatzen gaitu Jesusek. Eta gure burua ez bakarra mundu honetan eukitzea, baizik eta beste bizitzan ere. Horregatik esaten dugu, Jesusek bere burua bilatzen duenak galdu egingo du. Bere bizia maite duenak galdu egingo du. Eta bere bizia gorrotu duenak mundu honetan betiko bizitzarako ordeko du. Jakina ez da esan nahi gure bizia gorrotatu behar begunik, baina batez ere ulertzea eman nahi dugu bakar-bakarra materialismoan eta egoismoan bizi baldin bagera, horrek ez digula ezagiri ere zoriontasunik emango. Askotan erakutsi izan zuen Jesusek eta ohitura zuen esateko bestei ematea, besteen zerbitzari izatea, bestei laguntzeak ematen duela poz handiagoa jasotzeak edo beste guri emateak baino. Kristauak hau eduki dezala garbi. Horregatik metafora erresa ukatzen digu. Esaten digu, gari alea, gari azia, gari ez baldin bada hiltzen ez duela fruiturik ematen. Eta horregatik bizia nolabait ere modu hortan planteatzea begiratzen ditu jainkoak. Jesusek halako sakrifizio ideia batekin, baino ez esateko modu hortan zorida izateko edo halako ideiarekin, baizik eta hori delako mesedergarriena denentzako modu hortan planteatzen digu Jesusek bere existentzia. Eta gaurkoan, aurtengo alora tokatu da, baita ere seminario eguna ari gara ospatzen gure elizbarrutian. Beti San Joseren inguruan ospatzen da seminario eguna. San Jose gure elizbarrutian bintzat, bokazioen zaindaria baita. Horregatik, gaur
nagusia baita ere, bakoitzaren bokazioarekin, gogorazten dugu Elizak halako bokazio hori badagoela, apez bokazioa, eta apez bokazioa alde erraipuzera konbidatzen ditu, baita ere egiten da, eskea, garrantzeko seminarioa egiten da, baina batez ere kontzientzia hori edukitzeko. Eskatzen dugu, konbidatzen ditu, Elizak gure Nafarroako Eliza lotiak honetan, zazpi edo zortzi apezgain daude, nik uste seminarioan eta hortara konbidatzen ditu, hori kontutan edukitzera. Eskatzen dugu da Jesusi bere hitza entzunda, bere hitzak eman dezaigula gure bizirako argia.
zaituzu Jainko Alguztieduna eta egizu opari honek garbi behitzala. Kristau sinismenaz argitu behituzuno, Kristo gure jaunaren bitartez jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jasoiko jaunari. Egoki da bai eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu jango igual guztidu beti hori Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure federunak harimak arbiturik, zuri esker pozez doaz urtero, mazko misterioetara. Gehiago otoizu ginez eta elkar maiteago izanez, bizi berriak eman dieten sakramentuak hartuta, Jainko seme-alaben grazia betera heldu zen. Horregatik, aingeru eta goiekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abestu dugu. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena, santua, santua zera, amoreko Pilar,
Jaungoikoaren ama Maria Doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta ekizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta Jaungoikoa guztitu horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak izaldi eta izaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure eta zeruetan zerena, santu izan beriz zure izena, etor beriz zure agendua, egin beriz zure naia zeruan bezala gure ere, emaiten gaur egunontako hogia, markatu gure zorrak, guk ere gure zorrei markatzen dietu ezkero, eta ez guten taldira eman, baina atera gaitzen zuzen. Atera gaitzen zu jauna gaitz guztietatik nahi dugu pakea gure egunotan. Zure errukiaren esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zure senada apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta gure pegatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizitzeak izaldi eta izaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozu pakea ekan. Jaungoikoa dutxa, zure zaite zumundu bekatua, errutu izana. Jaungoikoa dutxa, zumundu bekatua, errutu izana. Jaungoikoa dutxa, zure zaite zumundu bekatua, emaitu zuakea. Hona hemen jaungoikoaren dutxa, hona munduko bekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren baina.
egin ezagutu. Jainkoa dutena, ikustu horrein Kristoren gorputz odorekin bat egiten ezkero, beti haren gorputzeko atal izan gaitezela. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, ohar bakarra, astearte San Jose eguna da, baina aurtengoan lan eguna denez, obispoak prezeptua dispensatu, beraz ez da prezeptu eguna, eta ez da hemen ez da bezik egongo. Lehitzen egongo da atxaldeko bezak, ez da eguneko bezala, zazkoretan, baina aurtengoan lan eguna denez, obispoak dispensatu eman dut, eta ez da prezeptu eguna. Jaun batzuekin, berika zaitzatela jaiko guztiagunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoaze jaun bakean. Orduan ez gaitezen galdu.